Bueno, urrengo dantza eskudantza edo neska dantza da, eta dantza hau erabiltzen da ezantza monona edo mutil-dantza kautzerakoan plaza kanpotikan barrenera sartzeko. Eta nahiko ritmo lasaia du. Bueno, dantza honetan espadantzariaz aparte arratsaldeko neskak ere dantzatzen dute, eta joaten dire interkalatzen bezala. Espadantzari bat, arratsaldeko bat, espadantzari bat, arratsaldeko bat, eta kasu honetan espadantzariak hasten dire dantzatzen buelta emanta, atzera begira. Eta dantza guztien joaten dire paso bat antzinera, bertze bat atzera, bertze bat antzinera, eta dantza guztietan bazala, lesako dantza guztietan bazala, musikak erraten dunikan egiten dire hiru salto.